Ongi etorriak Katalin Elizalde ikastetxeko keihatira! Katalin Elizalde ikastetxeko ikasleak gira. Ontakoan gure bigarren saioarekin heldu gira. Abendutik martxora bitarte gure ikastetxean izandako gertakariak aipatuko dizkizuegu. Bigarren saioko aurkezlea gu izanen gara, Aiur, Maina, Aize eta Lilia. Irrat saio hontan, kolegioko berriak, musikaren tartea, kirol albisteak, asmakizunak, sukaldeko errezetak, bertsoak, txisteak eta genda izanen ditugu. Gure helburuak jendei gure proiektuen berri ematea, kolegioari buruz gehiago jakinaraztea eta zuekin, gure entzuleekin, momentu goxo bat pasatzea da. Aurkezpen tipi hau eginik, albisten tartera pasako gara. Beraz orain, hitza gure lankidei pasako diegu. Gure albiste emaileak Lusi eta Odei izanen dira. Abenduko lehen astean, 3. mailako ikasleek Durango eta Bilbo bisitatu zituzten 3 egunez. Bidaia baliatuz, ekintzen artean Guggenheim museoa bisitatu eta Durangoko azokara joan ziren. Abenduko lehen astean ere, abenduaren 3an zehazki, Katalin Elizalde ikastetxean Euskararen eguna ospatu genuen. Egun berezi hau ospatzeko ikasleek tailer ezberdinetan parte hartu eta egunari amaiera emaiteko denok argazki bat atera genuen. Urtarrileko azken astean 4. mailako ikasleak aste bat pasatu zuten Parisen. Bertan, hala nola Versailles bisitatu zuten. Hemendik eskerperoenak gurasoei ateraldia ordaintzeko egin zituzten ekintz guztiengatik. Biba zuek! Otsailaren 6an, Katalin Elizalde ikastetxean, inauteak ospatu genituen. Azken 2 orduetan, 4. mailakoek libertimendua aurkeztu zuten gainentzeko ikasle guztiei eta arratsaldez ere, Senpereko lajeko ikusgelan emanaldia eskaini zuten. Gerturatutakoei asko gustatu zitzaien emanaldia. Martxoan Zubiak eraikiz proiektuaren barne 5. mailakoek 3 egun pasa zituzten Beran eta Lesakan, eta ondotik haiek etorriko dira gurerat beste 3 egun eragaitera. Hemen errikirolak lakuan joko pista eta Senpere bisitatuko dute beste ekintzen artean. Seigarren mailako ikasleek, gainontzeko kolegioetako ikasleekin batera, handie dualderekin 2 emanaldi eskainiko dituzte. Lehen kontzertua martxoaren 3an Donibane Loitzuneko tanka aretoan eskaini zuten. Bigarrena aldiz, maiatzaren 22an Mauleko Jai Alai ezkerparetan pasako da. Ez galdu kontzertu hau ikusteko aukera! Aurtengo korrika martxoaren 24an arratsalez gure kolegiotik pasako da. Horregatik, hemendik gonbidapena luzatzen dizuegu Katalin Elizalde ikastetxeko kilometroan parte hartzera. Euskararen alde zatuzte gurekin korrika egitera? Azken albistearekin loturik, orain musikaren tartera pasako gara. Bigarren irratsaio hontan, Zetak talde Nafarrari eskainiko diogu gure tartea eta taldea gure lankide Elisak eta Loreak aurkeztuko digute. Zetak Nafarroako musika pop talde garaikidea da. Peio Reparaz da proiektuaren sortzaile eta euskarazko letrekin emozioa eta indarra uztartzen dituzte. Elektronika eta popa nahasten ditu. Bere zuzenekoetan energia handia eta giro berezia sortzen du, eta disko bakoitzean soinu berriak esploratzen dituzte. Gazte zen helduen artean, arrakasta handia lortu dute. Euskal musikaren berrikuntzaren ikur bihurtu dira, eta mezu pertsonalak eta kolektiboak lantzen dituzte. Dola 3 urte, erri kantaren arduraduna izan zen, eta izandako arrakasta ikusirik, aurtengo korrikako kantaren ardura berak hartu du berriz ere. Siberutikan mendebaldera deitzen da kanta, eta jarraian entzungo dugu. Espero mailatuko duzuela!
Zazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranoaren negaldia lumadi berriaz, basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera, larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra, hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranoaren negaldia lumadi berriaz, Lau buru bat gato batean baino, euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Arranoaren egaldia lumadi berriaz, irrintzi zarbata hogaztetan. Behin zetaken kantua entzunik orain kirolen tartera pasako gara. Otsailean gelen arteko txapelketa bat burutu zen Katalin Elizalde ikastetxean. Jarraian beraz, kirol eta joko ezberdinetan izandako txapeldunak jakinaraziko dizkizuegu. Ikastetxean kirolen inguruan izandako berri emaileak Maiena eta Lia izanen dira. Hoja hauek eginiko tartea. Otsaila eta martxoa bitarte ikastetxeko animatzaileak bultzaturik aire hartzeetan frontball txapelketa bat antolatu zuten. Baldintzen artean mailak nahasirik izaitea eta bikoteak mixtoak izaitea ziren. Lehen kanporaketa baten ondotik finalerdiak jokatu ziren eta hemengo garaileek finala jokatu zuten. Finalistak alde batetik Iban Fagoaga eta Oian Niziaga izan ziren. Beste aldetik Oian Martin eta Julen Etxebert. Partida gogor baten ondotik, azkenean aurtengo irabazleak Iban Fagoaga eta Oian Niziaga izan ziren. Beraz hemendik, zorionak txapeldunei. Behin kirol albisteak entzunda orain atal berri bati emanen diogu sarrera. Atal berri hontan asmakizunak izanen dituzue. Eraia eta Mainak asmakizun ezberdinak botako dizkigute. Denbora tarte baten ondoren erantzuna asmatu beharko duzue. Ea gaizareten denak asmatzeko? Ez dut ahorik baina hitz egiten dut. Ez dut belarririk baina entzuten naute.
Zer naiz? Oihartzuna. Egunero jaio eta gauero hiltzen dena. Zer da? Eguzkia. Beti zurekin nago, baina ezin nauzu ikusi. Zer naiz? Itzala. Egan egiten du baina ez du egorik. Zer da? Denbora. Asmakizunak egesak ezta? Irratsaioa entzinat joana ala, segur goxa sartu zaizuela. Argi daukazue zer bazkalduko duzuen? Oraindik zalantzak baldin badituzue, entzun gure sukaldeko egezeta. Prestatzeko biziki egesa eta goxoa baita. Hoja jarraian, Anitak eta Lusik aurkeztutako tartea. Sukalde bat jantokian, sukalde bat jantokian, lapiko hotza entzun nahi dugu eskolako jantokian. Sukalde bat jantokian, sukalde bat jantokian, usain gozoa igarri nahi dut eskolako jantokian. Gaurko egezeta biperada eta ahortzeak dira. Azkarra eta zaporetsua, osagai freskoekin prestatu daitekena. Hauak dira beharrezkoak diren osagaiak. 2 piper berde eta 2 piper gorri. 2 tomate edo 200 gramo tomate frixitu. 4 ahortze, koilara bat oliba olio eta gatza hobetzeko. Prestaketa 20 minututan egin daiteke eta hauek dira eman beharreko urratsak. Lehenik piperak eta tomateak zatitan moztu. Bigarrenik zartangin handi batean oliba olioa berutuko dugu. Piper eta tomatea gehitu gatza bota eta 8 edo 10 minutu ikusi apur bat bigundu arte. Ondoren tomate eta piper nastearen gainean hautsi ahautzak. Gero estali eta utzi 5-6 minutuz egosten ahautzak, nahi duzun puntura arte. Azkenik goxo-goxo zerbitzatu. Sukalde bat jantokian, sukalde bat jantokian, lapiko hotza entzun nahi dugu eskolako jantokian. Sukalde bat jantokian, sukalde bat jantokian, usain gozoa igarri nahi dut eskolako jantokian. Behin goxak kendurik bertsoen tartera pasako gara. Aimar abendutik martxoa bitarte kolegioan izan dugu bere ezagutzak guri erakusteko prest. Horren kari, 6. mailako ikaslek bertso batzuk prestatu dituzte gure irratsaiorako. Jarraian, urleien, aitojen, gariren eta odeien bertsoak entzunen ditugu. Erne belarriak! Eskulanak iteko dendenak gira gai, aste batez iten data da benetan guai. Dene irekia da ez alduzu joan nahi, handena egiten da. Lagunak ere bai, lagunak ere bai. Kegi jati polita uleku guzietan, aditzen alko dugu gure autoetan. Leku guzitan dago arratsaldeetan, gaiain itzaipatzen da. Kolegio honetan, kolegio honetan. Puntiakada dantzari behien tailejan, izena emateko beti dago gejam. Haiek ikustea da kristona plazeja,
diruri gabeiten da, antzerki edera, antzerki edera. Keiko bertso eskola zer dugun begira, neska eta mutiko ongietorriak dira. Aimak eta segur da algire lafida, berak txantxa egitean, ihizari gira, ihizari gira. Orain, beste momentu barregarri bat pasatzera proposatzen dizuegu. Horretarako, txisten tarteari emanen diogu pasa. Guri barrez lehtarazteko arduradunak Leire, Oneka eta Lizon izanen dira. Entzun! Zergatik joan zen ordenagailua ondartzara? Sarean surfatzen duelako? Bi emakume elkartu eta batek esaten dio besteari. Nire senarra aingeru bat da. Hau sortea, nerea oraindik bizirik dago. Erotetxean zoro batek galdetzen dio erizainari. Ordulari hori ongi dabil? Bai, primeran dabil. Erantzuten du erizainak. Beraz zertarako ekarri dute honat. Behin barrez lehertu eta gero orain agendaren tartera pasoko gara. Ez daukazue plan berezirik, beraz erne egon agendan tartan urrengo astetan gure inguruan izan diren kontzertu, ikuskizun eta taileren berri izanen baituzue. Amane, Magi, Intza eta Maienak aurkeztuko digute tartea. Horra! Martxoaren 27an Ziburuko Baltsa elkartean haizea dator bertso saioa pasako da. Itzordua txaldeko 6:30 finkatu dute eta bertan saskako hainbat ikaslek parte hartuko dute. Ez galdu aukera! Baztango zapatilera elkarteak dagoeneko bere udaberriko egitaraua argitaratu du. Udaberri ontako 3 kontzertu antolatu dituzte. Hortaz, martxoaren 28an, Nabasi taldea, apilaren 25an, Eneritz Furiak eta Maiatzaren 9an, odei ikusteko aukera izanen duzue. Apirilaren 11an, Siberoko atajatze sorluze egian, Bekaturos jaialdia burutuko da. Goizean merkatu eta apetifa izanen da. Ondotik, bazkaria eta karrika itzulia. Atxaldean zehar kontzertu ezberdinak izanen dituzue. Apirilaren 5etik 7 bitarte, Sarako egian idazlen biltzaja pasako da. 3 egun hauetan liburu aurkezpenak, ikuskizunak eta erakusketak izanen dituzue. Apirilaren 18an Ezpeletan Eusko Eguna ospatuko dute. Eguna ospatzeko egunean zehar aktibitate ezberdinak antolatuak izanen dira. Eta eguna amaitzeko 3 talde joko dute egian bertan. Taldeak Zetkin, Belako eta Xutagar izanen dira. Ekainaren 6an Ziburuko plazan Euskal Liburu eta Disko azoka burutuko da. 7. edizioa izanen da aurtengoa, eta bertan musikarekin eta literaturarekin loturiko hainbat ekitaldi aurkituko dituzue. Aurtengo herriburratz maiatzaren 10ean pasako da. Urtero bezala egun guztian zehar Euskal Herri osoko jendea hurbilduko da lakura, euskara eta ikastolak sustengatzera. Laku bat horroka lemapean hurbildu zaitez zu ere, zure sustengoa erakustera. Apirilaren 18an Aldudeko egian altxalili ikuskizuna pasako da. Itzordua Alfajonian izanen da. Aukera honan zerki hontaz gozatzeko. Agendarekin amaitu ostean, gure aurtengo ikasturteko 2. saioaren amaierara iritsi gara. Espero dugu asko gustatu izana. Ekainean, behitzere zuengana bueltatuko gara ikastetxean gertatutako gertakariak zuei helarazteko. Espero dugu gurekin tarte goxo bat pasatu izana. Mil esker entzuteagatik eta urrengo arte!